Jendetza bildu zen atzo Senpereko aintzinaren bueltan, 2 urteren ostean herri urrats ohiko formatuan ospatzeko. Aspaldiko urtetako jendetsuena izan zen eta balorazio oso positiboa egin dute sehaskatik. Beraien 2 helburuak bete bai dituzte. Batetik ekonomikoa eta euskaraz bizi eta ikasteko aldarria 4 haizetara zabaltzea. Arratsaldeon datozen minutuetan aletuko dizkizuegu atzoko egunak utzi zizkiguna, baina asteburuan ere izan dugu besterik eta hoiek ere bilduko ditugu datozen minutuetan. Ongi etorri iparraldearen orena saiora. Bi urteko etenaren ondotik Senpereko aintzirara itzuli da herri urrats eta inoiz baino arrakastatsuagoa izan da aurtengo edizioa. Milaka eta milaka pertsona batu dira egun osoan zehar itzulera lemapean iraganden edizio honetan. Ikastoen sustengatzeko besta bat, diru emateko pixkat, elkarteentzat eta ikastoentzat. Txikiei ere pixkat euskara sustatzen laguntzeko eta hemen. Lagundu beharra dago, ez, da orduan? Eta horregia gure aportazio egitera, neski. Pandemia honekin urte pare bat ezin etorri zibilita gero, gustora eta ongi pasatzera, euskaren alde. Kontzertu, dantza, tailerrak, edateko eta jateko adin eta gustu guztientzat zuzenduriko ekitaldiak antolatu ditu sehaskak. Eta jendetza egonda hitzordu guztietan. Jende hor dago beharran euskara eta musika entzuteko, eta hemen talotegian 10etan hasi gara, inoiz baino jendeak gozetuago, eta hor dago prest eta goze eta egarriz denetaz. Sehaskak balorazio oso baikorra egin du Euskal Herriak bere deialdiari erantzun diolako. Hain zuzen, 5etarako janaria gortua zegoen hainbat txokoeta. Genekien jendetzu izango zala, baina ez genuen espero atzokoa bezalako milaka pertsona guzti horiek. Helburuak bete dira, jendearena zer esanik ez, azken urtetako herri urrats jendetzuena izan da, historikoa, eta gero ekonomikoari dagokionean, jende asko egoteak ere badakar ekonomikoki ere igotzea, eta egia esan bi aldetatik bete dira markatzen genituenak, eta ez bakarri bete, baizik eta gainditu egin dira. Besta giroa bai, baina aldarrikapenek ere beren tokia izan dute aurtengo edizioan. Aurten badugu borroka handi bat da azterketen gaiari buruz, brebeta dola guti arte gure ikasleek osoki euskaraz egiten zuten. Eta azken urteotan, zientzietako froga hori euskaraz egitea debekatua zaizie gure 14-15 urteko ikasle horiei, eta hori onertezina dugu. Eta basoan berdin, dola guti arte, 2 froga idatzi baziren, historia geografia eta matematikak euskaraz egiten zienak, eta aurten, lehen aldikotz, ez da froga idatzirik izanen euskaraz egitanko denik basoko azterketa horietan. Beraz hori, main gainan emanen dugu. Euskara egora zailean izanik, gibela penik ez du onartzen al, eta gaur nolaz baitere borroka egun bat izanen da, azterketak euskaraz izan daitezen. Azterketak euskaraz kanpaina horrekin jarraituko dugu, eta behintzat aukera hori posible izatea argi dago aldarrikatuko dugula, eta era berean gure proiektu berriak, Senpereko 5. kolegioa hori horretarako dirua biltzea eta aurrera eramatea. Senperen bertan aldarrikapen horiekin bat egin du Filip Putuk, hauteskunde presidentzialetarako NPako hautagaiak. Gaurkotasunari lotua hala nola Kortxikan gertatu diren istiluak herriek haien erabakiak hartzeko duten eskubidearen gaia lehen planora ekartzeko momentua izan daiteke, eta baita kultura eta hizkuntzaren defentsa ere. Hain zuzen, aurtengo herri urratseko etekinak sehaskako 5. kolegioa irekitzeko baliatuko ditu sehaskak, Senperen bertan. Lehen herri urrats asmatu ginuen, lehen kolegioa eraikitzeko, Salvador kolegioa kanbon, eta orai, ez dakitzen bat urte berantago, berri lortan gira, baina ez duk bio lehen kolegioa, 5. kolegioa sortu behar dugu. Proiektua badu urte bat eterdi aipatzen dugula eta hori buruz lanian hasia garela. Orduan gure hirigintza planoari buruz hor laster bukatua izanen da, urrikotz bukatua da. Planu hortan sartua dugu gune bat kolegio horrentzat eta hitz egiten dugu biztanda elgarri eskuz-esku sehaskarekin, ikusteko nola tokien ematen alden, baina gure helburua eta gure gogoa da, biztanda, kolegio hori Senperen izatea, hori buruz lan egiten dugu, eta nire ustez, heldunen urtean janeko lurretik ateatzen hasi izanen da. Zalantzari gabe iparraldeko ikastolen besta bultzada garrantzitsua izanen da azterketak euskeraz pasatzeko aldarriarentzat eta baita ere kolegio berriaren proiektuarentzat.
Michel Bejoko Irigoyenen omenezko eguna antolatu du Euskal Herriko Laborantza Ganbarak. Bere heriotzaren lehen urtemuga dela eta ekitaldi hunkigarria antolatu dute Ainize Monjolosen. Ekitaldian Euskal Herriko Laborantza Ganbarak bere 17. urte hurrena ospatu du ere. Ez da egun tristea, edo zintzaz, beretaz oroitzen gira, baina ere pozik, berak utzi digun oroitzapen eder horrekin, hainbeste lan eginik, gu formaturik, guri bidea irekirik, hainbeste laborari lagundurik, beretaz pentsatzean, irria ere luzauku, gizon alegera zen, langilea, alegera, xumea, eta gaur pozik gaude. Euskal Herriko Laborantza Ganbarak antolatutako ekitaldian lekukotasun, bideo eta bertsoen bidez Bejoko Irigoyenen lana omendu dute. Biziki hunkigarria izan dela, mamitsua, barnakoja, aberatsa. Hor, segitu izan dugunen dako biziki interesgarria zen. Garrantzitsua eta beharrezkoa, ikuste dut urte baten buruan Michelek izan dituen borroka eta bizi guziak batzea denontzat eta bakutsarentzat bilbide hortan berarekin topo egin dugun ontzat momentu biziki importantea izan dela. Michel Bejoko Irigoyen ELB sindikatuko sortzailea eta Euskal Herriko Ganbararen bultzatzailea izan zen. Erakundeko lehen presidentea izan zen hain zuzen. Bere bizitzaren azken urteetan Euskal Herriko bake prozesua entzinarazteko lanean aritu da gamartarra. Hain zuzen, beste 4 bakegileekin batera Luson atxilotu izan zen 2016an. Artista, interesgarria, inspiratzailea, engainatua, horrela definitu dute Michel Bejoko Irigoyen ezagutu dutenek. Je suis président de la communauté Pays Basque et à ce titre, je rends aussi hommage à quelqu'un qui a construit et qui a beaucoup fait pour notre territoire. Ibilbideak merezi zuen holako omenaldi bat, bere ibilbidea zinez hainitza izan da, aberatsa, engaiamendu handikoa, eta beraz nahi gintuen hori guziak erakutsi, eta sustut ere bere engaiamendu hortan ekarri dituen mezu desberdinak, oazen nahi dira gaur egun mezu horiek beren txentsua badaukatela beti, eta guri dela aintzina garatzea. Ekitaldian parte hartu dutenek militanteak kutsune bat utzi duela nabarmendu dute, baina baita ere aintzina segitzeko gako asko ere. Beti gogoan, berak nahiko luken edo omenaldirik ederrena, hau pasatuta dela bere lan hildo hori segitzea, bere hildotik segitzea, eta gure ardura, gure kezka, eta ere bizipoza hori da, lan hori segitzea. Aitaren azken hitz hortan eta ere kolektiboa aintzinean emaiten zuen, eta segida aintzina segitzeko behar hori, bera hori izan edo ez, eta bon, hortan gabiltza ordean bai hunkigarria, baina aintzina segitzeko espirituan. Txunea hor da eta gainera bere hitzak hor berritzen zutearena espero ez nuen animoa ekarri dit gaurko omenaldiak eta berriz ere ilusio eta indar handiarekin eustea oraindik irekirik ditugun borroka eta etapa guzieri begira. Omenaldian aipatu bezala etorkizunari begira bere hazia zabaltzea norberari dagokion lana da. Ikus-entzuleok, hauxe izan da zuei gaur eskaintzeko genuen guztia, senperetik agurtuko gara, hemen bertan atzoko egunak utzi zizkigun irudi ederrenen bildumarekin. Plazer baduzue!